duela gutxi arte zinezkoak ziruditen hainbat gauza, hainbat akordio esanguratsuak erdietsi lortu ditugu urte hauetan, alokairen prezioa mugatzea eta tensionatutako erenuak izendatzea albidetzen duen etxe bizitza legea adibidez, kotizazio gabeko pentsioen eta alargun pentsioen eta gutxieneko soldataren igoera, edota frankismoaren biktimei merezi duten erreparazioa bermatzen diren eta memoria guneak sortzeko bitartekoak eskaintzen dituen memoria legea. Baita ere, elektrika, banku eta fortuna handiei ezarritako zergak euskal ogasunen esku uztea edota enpresen deslokalizazioak saihesteko eta jasotako laguntza publikoak itzultzeko neurriak ere lortu ditugu. Hamarkadetan zintzilik zeuden eskumenak ere Gasteizko edo Iruñako gobernuen esku uztea lortu dugu. Azken finean, herritarren bizi baldintzak hobetzeko neurri horiek guztiak ez lirateke posible izango ezker subiranistaren indar eta bultzadari gabe. Horregatik, argi diogu, ez dela gobernu aurrekoiarik egongo ezkerreko subiraniston parte hartzeri gabe. Katalunia eta Euskal Herriko ezkerreko independentismori gabe ez dagoela gobernu aurrerakoirik Estatu Espainolean. Legegintzaldiaren giltza izan gara, lau urteotan, eta uztailaren 23ko hauteskundetan erabaki garriagoak izateko borondatearekin aurkezten gara berriro. Gure hizkuntza eta gure kultura defendatuko ditugu iraganera eta zuri beltzera eraman nahi gaituztenen aurrean. Euskal Herria Bildu indartsua delako euskuinari aurre egiteko eta ezkerreko politiketan sakontzeko berme bakarra.